Ez deuste zube itxibia arretxeko emakumei arbola gainetan ibiltzen eta arboletara edo matzetara eskaileraka zigoten. Ez da ere atorra utzian ibiltzen etxe barruan eta kanpuan. Hau guzti hau honestidadiak eragozten dabena da. Baina kuidadu, nire iloba. Zeu benumiak alegriak ekusi gura dituzu ben, pretestuagaz ez dituzu be inolako moduz etara bihar festa zailak. Ez da ere permitidu joan ditezen albo ermitetako eta albo herrietako funtzinuetara. Egia da, umiak ume dirian bitartian eta handi egin ditezenian ere bai bihar ditu be beren dibersinuak beren denbora seinala umetan. Umiak umien modura eta nagusiak nagusien modura, baina kuidadu handia ifini beharko dozu be neskatilak neskatilak azaparte eta mutikuak mutikuak azoro bat aparte divertidu daitezen. Mutikuak mutikuakaz eta neskatilak neskatilakaz zer egiten nauben ez dakiela, hartu leike beren arteko ohituera donga batzuek. Handi egindare kontinuatan daubela ohituera honeitan eskrupulo bagarik, sinisturik. Aparte izan ezkero, dibertsinua mutikuak mutikuakaz eta neskatilakaz dibertitia erozein modutan ez dala pekatu. Eta siniste faltzo honek behin sustraiak botako balitu beren bihotzetan, jo, nire jaun goikua. Eta zeinek ez, onelako printzipioa daukain kristaunak reduziduko liratekian kastidadia gordetara. Aizpak aizpakaz, eta nahiak anaiakaz ere izango litukien mila bat beren arteko janeza desentzia. Neskatilak gehiago dagoza honetara esponidurik beren arazotasun gehiago, eta arropa sueltua mediante edozein modutan dabitzela batez ere eskutu betan. Berba gutxitara reduzi beharrenko gaikarriko materia hau, gurasuak ez daube bainere izentau biharra houts ez bere bizio laban, eta itxasko rau beren familia eta umien aurria. Eta inoiz sentiuko baleube beren bedenkuetan bere tuforen bat, ez daube izan bihar flematikuak eta patxorra honekuak. Baizik eta kolera santu batega zarmaurik ifini beharko daube erremedio prontua, baina disimulau ba eta prudentia. Honetarako gurasuak mainaz gobernatu behar daube euren umien dibertsinuak. Eta ala eguzari arratsaldetan ipini behar ditube beren umiak edo karta jokuren baten edo arrae jokura. Baina euben aurrian edo dantzan txipitu bagaz edo beste dibertsino modu inuzente batzubetan ume artian korrituei daubenetan. Baina guztia beren aurrian badagura zuen biztan izan ezkero umen dibertsinua ez dauka peligrurik. Artu egizu nire iloba, baina konstantzia gazoituera, zeure familia guztia gaz etxera erretiraraitako aben arietarako. Principalmente eguzari egunetan, eta zeure bendeko emakumeai emungo deustezun etxetik kanporako enkargu bat emun beharko deustezu egun argiz. Gautu baino lehenago etxian egongo dirian modu bat, eta ez bainere gabaz. Ez egiezu itzia labai gaba zinora joaten linulantzera. Diabru ba ez da deskuideitan, indarra emuten mundu baren eta aragiaren pretensinuaren. Digez egizu be emakume barritxu eta berba jarika danagantik. Zergaitik espiritu santu bak esaten deusku, emakumen berba jarioa da senar sosegatu batentzat, agura ematen unietarako dan lege zareazko aldapia gora igotia. Eta honegaz gainera, honelakoak ekarriko ditu beste kalterik ere familiara. Igez egizu be abaderen baten nama de casa edo kriada hogeita lau ordu osuetan izan da emakumia gandik.
ez dinotau abadiak injuria itarrien. Eta bai bakarrik konsideraurik ardien antzeko emakumeen kondizioa. Beren gustuko pastua behin mustau ezkero eta eria euki ezkero. Ez dira deskuidauko gustuko pastubari egiten. Argaitik bada, ez egizube honelako emakumerik erran guetzai pretendidu. Batez ere bere osaba edo nebadan abadiaren etxian zerbilan egona bada egun bat osuan. Bere denbora batera ezkeroko emakumen artian, izan oida batzubek osasun honekuak ekusiagatik matrimonioan susasinorik eukiteko esperantza bagakoak. Unelakoak bada zentzubek dirian emakumiak, euran berien artian gauza jakintzak daukai. Egia da defekto mueta honek, egisa zantaren legiakaz konforme ez deuste eragozten ezkonketia. Hala ere, zubek egizegizube honelako erragella gandi. Gertau ez degizuben hazienda besteren eskubetara iragoita sosesinoaren falta-faltaz askotan gertatu oidan legez. Eta honen ondoren, beste buru auziterik asko ez degizuben zeuben erranaren aldetiko hartu emunaren gainean. Baita ere diabruak honelako senar eta emaztiaren bihotzetan erraz ere inoiditu batak beste ganako amoriaren falta. Eta beren arteko erroidu bak inez egizu be joskin gandik ere. Inez egizu be hotxanditako erran gehiagandik. Zergaitik gehien bat hotxandiak irten oidau be hutxandiak. Batez ere, erritik kanpurakoak tiranian. Bilatu behar dizube zeuben erran gehientzat neska osasun honeko eta robusta bat. Etxaldian jaioa, etxaldian hazia, eta etxaldian ondo behar egiten dabela bizidana jaungoikoaren bildur santu bat. Kalezaia bat ere ez dana. Galean niru egun osuak bere bizi guztian igaro ez ditu bana. Eta azkenik, ziruen familia modurako egogien dana. Gutxiago badauka ere.